Ene lagunei, esan diet, aditzoen bila atera daitezen, eta bakoitzak bat edo gehiago ekartzeko. Hementxe dauzkat prest, zuei kontatzeko zer aditzoen ekarri duten. Xabier hasiko da. Nik herriko liburutegira jo dut, eta han, 19. mendeko liburu hau aurkitu dut, Goietxerena. Goietxe Apezak, La Fontainen hainbat alegi euskaratu eta argitaratu zituen 19. mendean. Lau lerro irakurriko ditut. Zertan ergela jarrieiz urberean nirekin? Ago, jostetak erabilitzak ire irudikoekin. Geldiadi zitala, ura zikintzen didak niri. Ikus ezazu nola ura datorkidan hor gaindi. Erabil, geldi eta ikus, erabili, gelditu eta ikusi aditzen, aditzoinak. Hirurak, aginduak emateko erabili ditu Goietxek. Ongi da, Xabier, lan bikaina. Kristina ere prest dago ekarritako aditzoinak aurkezteko. Aurrera, Kris. Nik etxean 19. mendeko liburu hau aurkitu dut. Elizan Bururen Piarres Adame eleberria. Bertan honako paragrafo aurkitu dut. Entzun. Adiezak matxin, eta arrongi buruan erratera noan hau. Denbora laburrik barnean, ona etorriko dituk Zugarramurdiko auzapeza eta haren lagun bat edo bi. Sarrara zitzatu ganbara honetan, eta jarraraz horrako aulki horren gainean. Aditu behar ditekongi, zer ordena ematen dugun lagunak eta nik. Adi, ar, sarraraz eta jarraraz. Aditu, hartu, sarrarazi eta jarrarazi aditzen aditzoinak. Laurak aginduak emateko erabili ditu Elizan Buruk. Oso ongi, Kris. Ikus dezagun Susanak zer ekarri digun. Az zaitez zure aditzoinak aurkezten, Susana. Nik ekarri dudan idazleare 19. mendekoa da. Olerkaria, olerkari erromantikoa. Erromantikoen artean erromantikoena esango nuke. Indalezio Bizkarrondo, Bilintx eta Jaiai olerkiaren apaldi bat irakurriko dut. Entzun. Esan nion desio sentinuen gizan, arekin izketa bat nahi nuela izan. Erantzun zidanezik atsegin arnezan, adituko zidala zer nahi nion esan. Bigarrena ere Bilintxena da. Kasu honetan, olerkiaren izena, Izasunitas Kupira da. Neskatxa gazte paregabea, apirileko arrosa, izarra bezain distiratsua, txoria bezain airosa. Oraintxe baino gustu gehiago, nik ezin ezake goza. Zorionean ikusten zaitut, nire bihotzak hau poza. Arre eta goza, hartu eta gozatu aditzen aditzoinak. Arnesan aditzak desioa adierazten du. Subjuntiboko adizkia da. Gozan ezake berriz, ahalerakoa. Euskara batuan, aditzoinak erabiltzerakoan, forma berezien onestea eta gomendatzea egoki ikusten du Euskaltzaindiak. Dena dela, aditza beste kategoria batetik eratorria bada eta jatorrizko oinarritik ezertan ere bereizten ezpada, tu atzizkia erantz dakioke oinarriari aditzoina osatzeko. Esate baterako, garaitu aditzaren aditzoina garai eta garai jatorrizko oinarria ez dira ezertan bereizten. Gainera, garai izen ondo gisa ere erabil daiteke. Emakumezko garai asko ikusi nituen Alemanian. Izen gisa ere erabil daiteke. Garai txarrean harrapatu ninduen. Horregatik guztiagatik, nik aditzoin gisa erabiltzeko garaitu hautatuko nuke. Mila arrisku garaitu daitezke arreta jarriz gero. Ea zenbat horrelako aditzoin esateko gai zareten. Nor hasiko da? Susana,
Aurrera. Berritu. Berritu aditzaren aditzoina berri, eta berri oinarria ez dira ezertan bereizten. Gainera, berri izen ondo gisa ere erabil daiteke. Atzo, erosteko moduko etxe berri zoragarri bat ikusi nuen ibaiertzean. Izen gisa ere erabil daiteke. Azken uneko gertakari bati buruz ari garenean. Anaren ezkontzaren berri eman zion. Nik berritu erabiliko nuke aditzen gisa. Berritu dezala lehenengo bere makineria eta etor dadila gero hitz egitera. Loditu aditzaren aditzoina lodi eta lodi oinarria ez dira ezertan bereizten. Gainera, lodi izen ondo gisa ere erabil daiteke. Makila lodi bat eskuan hurbildu zitzaion. Nik aditzondo gisa loditu erabiliko nuke. Putz eginez loditu dezakezu puxika. Gorritu. Gorritu aditzaren aditzoina gorri eta gorri oinarria ez dira ezertan bereizten. Gainera, gorri izen ondo gisa ere erabil daiteke. Goizean zerua gorri badago, arratsaldean euria egingo du. Nik aditzoin gisa gorritu erabiliko nuke. Garoa gorritu dadin, bero egin behar du.